Loturak. Jendearen arteko loturak ugariak izan daitezke. Lore, Lu eta Lourdes adibidez antzeko izenak dira. L letratik hasitako hiru izen hiru eletan. Eta ara, elean hitzetan L-erekin hasita esaten da hizkuntza hitza ere, lengua, language, lang. Eta L-erekin esaten da liburua ere. Gazteleraz libro, frantsesez libre, ingelesez bostaxona. Lore, Lu eta Lourdesen lotura kaxola zaizkigu. Adibidez, Abe liburutegiko erabiltzaile direla. Eta zer da Abe liburutegia? Hizkuntzen ezagutzan eta ikasketan espezializatutako liburutegi publikoa. Lore hizkuntzalaria da eta nazioarteko literatura zientifiko guztia du eskura Aberen hizkuntzalaritza aplikatua atalean. Laudion bizi da Lore eta bera Abe liburutegira ez doanean, Abe liburutegia doa Laudiora. Lan liburutegien arteko mailegu zerbitzua erabiliz, Lorek herriko liburutegian jaso ditzake Euskariko irakurketa publikoko sareko liburu guztiak. Astiro, Abekoak bakarrik behar ditu Lorek, eta behar dituen dokumentuak Abek berak ez badauzka, Espainiako Unibertsitateen Revion edo mundu mailako WorldCat katalogo kolektibuetan aurkituko dizkio Abek. Baina, eta Lu? Non dabil Lu? Lu Liverpoolen jaio zen arren, orain Leioan bizi da. Baina, hori beste historio bat da. Lu ingeles irakaslea da Leioako Hizkuntza Akademia batean, eta euskara ikaslea ere bai. Aberen material didaktikoa atalean eskuratzen ditu euskara ikasteko zein ingelesa irakasteko dokumentuak. Eta bere intereseko aldizkari espezializatuetako artikuluak ere bai, Alertak zerbitzuari esker. Lasai, Lourdesen iratzargailua da, loku luxka egiten zegoen eta, izan ere, Lourdesek jubilatuen denbora du, eta aur txikien jakin mina, eta Donostiako Loyola auzoan bizi denez, Abe liburutegira bertara joaten da astero, Euskal Biblioteka atalean eskatuta mailegatzen ditu eta euskarazko orotariko liburuak. Atik zetara, L barne.